Javier Carazo. Kampoan guzti eta negu itxurako eguraldia izanagatik, barruan giro polita daukagu, Deportibo pilotaleku barruan oso giro polita daukagu, eta finalean lau protagonista haundi batetik Iriondo eta Rekalde gorriz, eta bestetik Urkia eta Lujan urdinez. Askotan esaten dugu, partidak itxura polita duela, eta gaurkoan hori esateko beste arrazoi bat ere badugu. Pilotarien kalitateaz gain, beste arrazoi bat. Eta hain justu da, ligaskan jokatutako bi partiduetan, zailkapen partiduko bi norgehiagoketan, 45 eta 43 izan zela azken emaitza, bietan Iriondo eta Rekalderen alde. Horrek esan nahi du, behin bi partida jokatzen dituztenean eta oso antzekoak direnean, indarrak orekatuta daudela. Bai, arratzalde hon eta esan dozu morun, ez da? Eroseinek irabazilik partidu eta nik esango nuke barrez, hemen finalien aileu dizela bikote bizek oso joko undizaz. Oin, ikusiko abertzelako partidu eskinetxu eitxuzkun ez da, baina momentu honien dabiz, bai Rekalde eta bai Lujanbe, eta gero eurrien, bai ikusin bier, diez Javi Urkia oso pelotari desberdinek, bata da Urkia pelotari bat ataki nibiltzen dana, eta bestie ba itxaron etxutzo gehiago peloti ez da, baina zeinek domenietan dauen azien, alan jungo da partidu, baina nik uste partidu edar bat ikusteko aukeri dekulego. Esan bezala, aurrelariak biak dira kolpe handia dutenak, ezberdinak, baina biek dute kolpe handia eta kolpe ikaragarria dutenak bi atzelariak dira. Biak dira ezkerrak, esan Javi Iriondo aurrelari gorria Bizkaitarra dela, Izurtzako hain zuzen ere, bere atzelaria Juan Rekalde Iruñeakoa da, Inigo Berantebila aurrelari urdina, Inigo Urkia Berantebilakoa da, eta Vladimir Lujan berriz La Habanakoa. Ez da ohikoa ere, bata Naparra, bestea Bizkaitarra, bestea Arabarra eta bestea Kubarra izatea, baina, bueno, gaurko partiduak, gaurko finalak, hori sekarri digu, gogoan izan, jokoan dela Euskadiko pala txapelketa binakako lehiari dagokionez. Norgehiagoka, 45 eta zakearen jabe da Juan Rekalde. Horti dabiz, Koldo bizo dabiz txapelketa guztien ondoetaraten. Bai Juan eta bai Lujanbe, nik ustot euren partiduek horti dominio dabiz asko. Ikusiko, gaur zelan mobitzen diezan. Hor, behitu goin nik ustot Javiri oso denpora asko mozo, kanbizetako pali ez da, baina urte asko dara matza, Iriondok lehiatan, baina egizaten du orduritasun puntu hori. Eta pentsa, Rekaldek irabaziko balu gaur, 3. txapela luke. Urkiak irabaziko balu, 3. txapela luke. Eta Iriondok irabaziko balu, honek 81ean irabazi zuen Torrerekin. Izurtzakoak irabaziko balu, bere bigarrena. Lujanek oraindik ez du txapelik, baina tankera ematen diogu aurten ez bada horrek urtean txapela gertu izango duela. Momentuz aurretik dira Lujan Bera eta Urkia 6 eta 2 eta horrelako finaletan gertatu hori denez azerak beti neurria ezin hartuta edo. Eta ondo azizkero parti guztiko launtasun hona izaten da, Hori gainean da Erne boteak pilota zarea ingurura eraman baitu. Lujan, eraman Ormabikoa, tanto izan daiteke ez. Heldu egin da Urkia, ondo gurutzatu eta gora. Gora Rekaldek 7 eta 2 eta bikote urdina zentratorik ikusten da. Zer egin behar duten badakite hauek? Partiduen ondo sartute, eta gero nik esango nuke Europe bentajatxu dugu apurtxo bat, Javi Iriondo eta Rekalde eizien ja klasifiko ziren asko harin jau, partiduko. Orduen, behin txapelketatik kanpora egonezkero, nik ustot galdu iken dabela, apurtxo bat.
Da honek egon diez, azkenengo egune arte, soan egunin joatu abien, txapeketan sartut on diez, da nik ustot ritmue, hobetu dekila eurek. Dena den esan behar da, lehen faseko partiduetan, 8 partidu jokatu ditu bikote bakoitzak, lehen fase horretan, 8 horietatik 7 irabazi dituzte, Izurtzakoak eta Iruñakoak, zerbait eta galdu zuten bakarra, Zizkar eta Garridoren aurka galdu zuten, espaldi xamar gainera. Esan bezala, ligaskan jokatutako 2 norgehiagokak, 2 bikote hauen arteko norgehiagokak, biak izan ziren Rekalde eta Iriondoren alde, 45 eta 43. Eta aldiz, Urkiak eta Lujanek, Javi Alcarazok esan bezala, lanen gogotik egin behar izan dute azken bolada honetan, Unda eta Torre finaletik kanpo usteko. Hori gustatzen zaio Urkiari. Hor, hauzu aurrera manda hartzea pilota. Barru edo hori. Haze pilota eraman duen eskubuturrarekin bakarrik. Lana egin da, Iriondok atzera. Hori gehatu nida horre, Lujan. Ederki, oso ondo. Rekalde. Eta azkenean kanpora. Pilota hain motel etorri da. Bai, eta ondo juntxako, beren eskure barrez edarto. Nik ustote larra ondo ekin duela, da ikusi duela, da nizte, utzein dau. Iruditu zait, sartu eroen gozako niguela. Urkiak ez duela pilota behar bezala jo, eta horregaitik atzelaria guzte baino polikiago etorri zaiola. Bai, baina zabaldu nintzako, sartu bari gehiago, nik usto zabaldu, juin nintzako kanporuz, pelotide. 8 eta 3. Ederra pilotaka da Iriondok. Azken unean ezker hormara hurbildu dena. Horre baina handezko indabor. Luze pilotaka da eta 9 kuadro eta erdi parean. Ezin Lujanek bere ezker dotore horrekin pilota frontizean jarri. Hori bai sakea. Luzea. Hoxe da beize dartu horiek egiten, Sake da beize ondo. Ederra pilotaka da. Hauxe zen, espero genuen partidua. Iriondo gozatu ez, ala ere gaiztoa Lujanentzat, Lujanek eraman, eskatu Rekaldek, baina Iriondo berak jodu, ederra pilotaka da hori ere. Bai hori be. Eta azkenean, ezker hormatik, okerratera zaio pilota Rekalderi, gorriak izan dira agintari tantoan zehar, baina azkenean urdin. Baina ikusin bida, hau pelota zu be, hor posturan zelako indarra aukin bidan bezuen, joteko, bai tankatan ere. Tanketan be, Bai, tanketan espoko zu ez da erresa hori hori mobitzen. Okerro eginda zegoen, baina edarki eraman du. Lau eta 9. Bai, eta ezin da betxi urdinei euren jokuen sartute horretar itxi apurtxo bat juten, Ostantzien hasi ikendi ez da peligrosu da, bai Lujan, baina nik esango nire peligrosu dela Urkia. Zeda pelotari bat peloti eurrin topetan duena eta minen dizikin duenare. Motz kehatu da. Motz esan nahi dugu, jakina. Motz baina lauko arrasto pasatu du, baina bote kaskar-kaskarra egin du pilotak. Beraz izan daiteke horrengoan sortea alde izan dutela Urkiak eta Lujanek. Ez da itzan diru urtonga, nik uste gorri urtonga bela diruek ez da, baina... Orain oso nabarmen dago, urdin. Oraintxe 600.000 izuten ari nintzen azpitik gorri jakina. Baina hau, hasi bestetik ez da egin eta oraindik partidu asko dago hemen. Amaika tantu indabez da esango nuke zerak, Rekalde gutzen dauz. Bai, lau posto pelota berak, pelota erraz egin dauz, Gertatzen dena da oso pilotari erregularra dela Rekalde eta ohikoa baino gehiago utzi egiten duenean, ohikoa baino okerrago dabilenean harritu egiten gaituela. Bai, da ez da erreza barrez, da ez da normala barrez bere moko pelotari bat horretara olako pelota gutzeiten, zera
normalien ondoen paletan duen pelotari da. Alaxe da bai. Aldetxoa, 11-4. Erra hori bezaki. Frontizean bera egin du pilotak. Hori ez. Da betxo. Eraman, Lujanek. Nahiko egin dau. Ekua, asko egin du. Hori ere gainean bada tanto. Da tanto. Eta tanto. Ameirun jo dau, Kuadro ameirun eitzo, aire eitzo. 12-4 eta ikusi zazue jokaldi hau errepikaturik. Nun jo duen, hankabakarrean jarrita, eta gero pilotak eskerror maikutu eta gero Frontiza ikutu du, eta behera ote kaskar egin dio Iriondori. Amorratzen hasi izango da Javi Iriondo. Hori kanpora. 5-12. Partidua, finala, Javi Arkarazoi iruditzen zait pixkat, ez dut esango erotuta, baina pixkat bere honetik erten dagoela. Tantoak oso bizkordoaz, pilotariak batipat urdinak hobeto xo, baina gorriek ezin diote neurri hartu partiduari. Bai, euren lekutik eskarregi bezala edo. Hori bai, kanpoti duzula, ez da, eta gero ikusten jaki, balen esan dune, pelota errazak uzitzen, da, honin esalike, partiduen sartu barik eta berotu bai duzula. Da, nik esango nuke barrez, hemen partiduen barrekalde, ez da, berak erun bideu, hau partidu hau, berak hasi bida dominetan, eurrera itxeko. A ber, ontxe pelota kanbizuaz, sartzen dan. Ba, hori nion hasi bino ez da partidu, ez da. Ze, palan lau bostantu ez da, bentak handuzik. Ez da baina, oin behintzet. Hametik aurrera izan ezkeo, total desberdin edo. Gero kolpe aldetik eta trebesi aldetik, bibikoteak ondo orekatuta daude, esan edut materialari begiratuta, ez dago bikote bat zeinari komeni zaion pilota askoz indartsuagoa, astunagoa besteari, baina bi atzelari edilako oso indartsuak. Bai, horre. Eta orduan, alde hortatik materiala agian ez da hain erabakigarria izango. Danentzako antzera aukego izango da. Urkiak utzi, Lujani. Zabaldutakoa, tanto. Hori ezin da. Zabaldu egintzaio pilota Rekalderi. Eskerror maikutu duelako Frontiza baino lehen. Horrondo utzi dio Iriondok. Eta begira, Eskerror ma lehen da bizi, gero Frontiza, gainetik pasatu du Urkia, eta ez dago pelota gaiztoagorik. Esker batentzat, hori baino. Bravo, saki, Barruan izango zen, justu, baina barruan izango zen. Urkia sartu ezinik, hortxe duzu ezazpiko adroparean. Bai, defensan ondo, Ondo Rekalde ere. Iriondo zan nahi nuen, eta pilota atzeko errebote inguruan ederki jarri du. Izurtzakoak, begira, badu golpe freskori Iriondok. Bai, Javi beholako pelotari bat da, Javi behamena sartan bat dugu, da pelotari bat apurtulikena berak partidua, Bai. Da errez, barrez, Ze, haren pelota zueko natzera, etorriko diez. Eta hor, zer egin du Iriondok, pelota garbi-garbia zuen, itxuraz. Baina, txapapera guantzaio. Sarritzen duen, da ez hemen, erosin partidutan, bai eskuz, bai zestan da, ninpa estan da. Enpresako partidu batetik, elitzik izen bierro hortara, baina final bat jotu zute, total desberdin, ero urduritasune eta dana goten da, eta beste modu batera urtean da. Lujane gainean, Iriondok ezin pasa Urkia, bi aurrelaren arteko borroka orain. Rekalde Frontizera. Eta intentzio hundiz jarretako pelota izan da hori. Intentzio hundiz jarri du pilota hori. Berante bileko aurrelariak.
gaiztoa zen Iriondorentzat, gaiztoa bere atzelariarentzat, Rekalderentzat, eta begira, frontiz ikutu eta gero, eskerro norma ikutu duenean, behera egin du Behera pelotiek. Da Urkiaren datoak. hone badeko arpize, pelotan eiteko, Bai. Hori sartuko da. Bai. Urkia ausarta da oso. Eta momentuz partidua alde jarri zaio. 14-7. Gainean. Tantua. Gainean eta tanto. Bai. Ari, espotzo, Rekaldepe espotzo kentzen pelotie, minon dijailik berape. Biru tantu izan dira, sorteak erabekitakoak, eta guztiak urdinen alde. Hemen ezin esan erabat sorteak egindako tantoa izan denik, baina bertan zuen txapa Arabarraren pilotakadak. Zago peloti den dago. Rekalde barrura eutxi tantoari Urkiak. Ba ondo barrez, defensan. Kanpora. Haze amorru hartu duen Lujanek. Hori ere gertatzen da, Javi Arkarazo, lagunak hain tantu ederra jokatu, zu pilotak da bakarra jo, eta bera kanpora. Ondo eldutzo, Direzinu ez da jun ondo baina, hostien gustora muzo. Emango ez zion ba. Pilota alako txazen da. 8-15. Gogoratu. Euskadiko pala txapelketako finala, 45 dela, beraz oraindik lehendabiziko herena dute egina aurretik doazenek. Eta luzegi Rekalderen aurreneko sakea alegina tantu honetan. Ikustagun bigarrena. Bai, hemen honino partidu askongo da. Rekalde, que nik uste sartuko dala jokun honino. Hori sarretena ondo ez da, atzela ja eskatu jutzu peloti ondo, pelota ondo ekona, eta gero bota eskarrin sartu horretara. Da hori iriondo asko ikendo sarretzen, berake konfiantza asko deko hor, baina ez da erresa hori peloti horretara duti, Begira, lehen da bizi boteak gero nahikoa da botea 10 zentimetro aurrerago izatea, pilota beti gora joaten da. Claro, eta ikusitxe partidu zelan doien barrez, betu, zelako tanto mordu egin da bizin eurek. Bai, orain arteko alderik handiena, 17-8. Txukun ari dira Urkia eta Lujan, oso txukun. Eta aldiz Iriondo eta Rekalde ezinien. Hori da tanto hori utzi hori. Rekalde gainean. Pelota txarra da hori. Eta Iriondo bere honetik kanpora ikusten dute. Bai. Bai bat eta besti ez da biz, momentuz behintzat ez da biz ondo. Enbita bina da hor berbain eta eskatu pelotak, sartu ez da inbir peloti, kanbizetan bada ez. Segon nion partidu azirin ez da eta eukerak egingo da bez, apurtxoa kanbizetako. Ze ez da be, azulepe, urdinepe ez da biz eiken partidu esango dut ez. Berdien, sartzen da bez gehiago bakarrik. Otakin da horrela gehitxuak. Bai, gutxi egin, hori asko da. Erregalo gutxin dabe. Begira, zer egin duen Lujanek. Jendea gustora Lujanek egin duenarekin, azkenean berak txapapera, baino aurretik egin duena hori ez da egunero ikusten. Da eroseinek ez da egiten hori. Ez. Hori egiteko sortea behar da,
eta gainera artista xamarra izan. Jokaldi hau oso politia da. Eta esan bezala oso gutxitan ikusten dena. Bai, beste bat egingo leuke iguel, atzamarretan ero nunu joko leuke, Bai. Nun edo nun. Bitu zan egiten duen, Atzetik bueltan, eskerrez, eta pilota frontizera. Urkia. Luze, eta gora Rekalde, berriro ere. Ezin. 3 lautantu segidan egin, erritmo hartu partiduari, pixkate gozatzen hasi. Nik uste Rekalde berape gure deu, bai Jabik eta bai Rekaldek, bigarren pelota zuen tantu iki gure dabe, eta ez da ikusten modurik 3 pelotazo segidan joteko. Da honek ekin deuena da, urdinei konfiantza gehiago, mon. Bai, eta gauza hundirik egin gabe, 10 tanturen aldea. Urkia. Atzera pilota. Hori ere gainean da. Urkiak eraman hortik Rekaldek emango dio. Ederto, hor gehiago, nire jumiko da ari. Lujan. Matxete postura horretan. Goitik bera. Baina urdinen okerra ez da azken pilotakada horretan etorri. Beraien aurrekoan baizik atzelariaren pilota. Urkiak hartu du. Eta gero bikuadroan harrapatu duenean pilota iruditan ikus dezakezuen bezala Iriondok. Bebetik, edarto mozo. Bai, horrek pilota erraz jartzen du hor atzekalde horretan. Bote abian, pilotakada lauko arrastoren gainean. Eta errebotera. Garbi. 10:19. Rekalderen zaka, zezake politia. Horra zibida, dominetan bera. Biak tankeratxua dira, biak asko baten diotenak. Hortik azibida Rekalde. Ja, 3. pelota zuen sartu dugu. Normalien berake hor dominetan dugu, besti pino pelotazo bat, pelotazo gehiago sartzen dugu beti berak. Iruñeko semea da, esan bezala Juan Rekalde, 31 urte ditu. Eta 87an, ekainaren 26an, egintzen profesional, bere aurrelariak. 8 urte gehiago ditu, 39 berkatu. Pentsa, 1988ko martxoaren 3an egintzen profesional. Inigo Urkia ere ez da. Era bat gaztea, 33 urte ditu. Eta 83an, azaroaren 6an. Hasi zen profesionaletan, eta lehen esan dizuen bezala, profesional mundu honetan gazteena. Vladimir Lujanda, 31 urte ditu. Eta 2002ko, abuztuaren 24tik ari da. Profesionaletan, txapelik ez duen bakarra. Horri bilida, Bai. Albuen da urri nibilida, baina nion etxako zuzi. Txapelik profesional mailan esan nahi dut. Gainontzean munduko txapeldun izana baita Lujan, bai paletaz larruzko pilotarekin, baita pala motzean ere. Bai, para bat irurtin horrezengo zan txapelduna. Bai. Bai, Gonzalezekin, Gonzalez Lujan, bikote ikaragarria osatu zuten. 12:19, badirudi Rekalderen motorrak hartu beharreko martxa. Bai, ontxe hasi bida ja. Ez itxi, Ara. Euren Bai, lehen antzekoa gertatu zaie. Eta orain, horrelako txeperezi egin dute. Bai, horre normalin askoke pentsan da, peloti nahi zeten da, ez da, baina pelotik ez da egiten hori, hemen honek pelota hori zulo txikiak egongo dira. Zulo txikiak da, frontoien bertan, eta horrek egiten dau. Ikusi ze bote egin duen. Pilota ia ez da lurretik altxa.
13 eta 19. Hori ere sakea daba. Iriondo. Ederto. Nola etortzen den, 8 kuadro terdian zen orain ere. Inigo Urkia. Laguntze asmotan. Etorria ainatzera, baina pelota gora joan zaio. Oin, urdine geure epe, hasiko zin apurtxoa pentsetan, ze atzeti badatoz, ja? Bai, kontua da, Arestian 10 tanturen aldea izan dela, 18 eta 8 izan dira aurretik Urkia eta Lujan, eta orain Da partidu erdia. erdia, 5 tantoren aldea. Eta dirua parean urdin. Lujan, gainean Iriondo kanpora, eta pare-parera etorri zaio pilota. Bai, harin etorri da hori piloti hori, ezin dugu ondo kontrolau. Parera etorri zaio Bizkaitarrari. Baina alanda guzti be, deukun eukerion txikusteko, nik esango neuke apurtxoa da hor ikusiku, hankakine erdi alrebez da hori. Bai, Inerbarik onda, eskerra hanken gandin onda, ez da erresa, horrela biurria zen, begira nun joduen, nun ikutu duen esker horma, eta zeharka zetorren pilota, eiztoa jakina. Hori ere gainean da, era bat barrura egin du. Frontiz ikutu eta gero era bat barrura. Ez zu moten denboraik, eta harin etorri hori peloti hori be. Amabost eta hogei. Egira, azken tantoa, eta ikusi Rekalderen sakea. Orain guan utzi dio. Bai, hori bideo Javi, itxiz. Eta hori gaxikotako aspira. Behone dominuko dau, da hasi da apurtxoa ja, Rekalde motorra behotzen hasi da. Bai. Alderik handiena, Javi Arkarazo, Rekalderen sakean dago. Rekalderen sakea ondo egiten badu, beti tantoan menpean dute gorriek. Da pelota idanen moruen, zeuk eukenbiozu saki asko esan gure dau. Konfiantzia zaundoetara eta zeuk nahi duzun lekun itxien buzu pelotie, horrek gero, haunke restu hona izen, betioko zeukera getxu zeupe, eta konfiantzie partiduen zaurtoteko. Sakien konfiantzie geuzaik honena da partiduen. 16 eta hogei. Begira horrein ere pilotak zer egin duen. Era bat pikatu da frontizean. Hori zabaldutako tanto izan daiteke. Bai. Amazazpida. Amazazpita hogei. Irutanturen aldea besterik ez. Hemen kanpoen asko pentsoka bien, ja ez duela partidui kolori, baina bitu. Kolori zelan 5 minutuen kanbizu dan hemen. Nik uste palaz da erremontean izaten direla alderik handiena, hola, bolada handienak. Bai. Eskuz banakare izaten dira, eta zestapunta partutan ere bai, eta irentzeko pilotan jogatzeko eratan ere bai, baina palaz da erremontean ez dakite, sakea, guztoko pelota, bolada handiak izaten dira. Bai, eta hemen da, ez tekizue defensa askorik, Palaz da, zestanta eskuz asko defensa gehiago dukezu, tantu aguentetako, hemen minio. Hemen errezte tantu galtzen da. Eta orain tanto galdu duena, Iriondo izan da. Ama etorri zaio pilota, baina ezin izan dio eutxi. Eta kontrakantxan lehertu da pilota hori. Lujanen sakea. Laburrantzekoa, laburregia. Laburregia. 18 eta 21. Gustura eman dio Rekaldek goiko hortxe duzue. Lujan sakez estreineko falta horixe eta artekariak gero eta ozenago lanean gauzak orekatzen ari diren seinale partidua estutu eginda. 10 tanturen aldea bira etorri zaigu
Eta orain Javier Carazo ikusten da gorriek aurrera egin dezaketela nabarmen xamar, baina hori ere ez dago jakiterik. Agian urdinek berriz ere boladatxo harrapatuko bai dute. Zarriken esaten da zelan kanbiz oliken partidu bat, Eta betxu, ikusi jenta. Eta Iriondoren eta Rekalderen buruan egon daiteke galdera hau ere. Orain arte ikaragarri jokatu gabe partidua lan erditan berdinduta baldin badaukagu, pixkatazte baldin bagara, txikitu egingo ditugu. Bai. Baina Rekalderen zakea. Falta, Ez? Ez, barruan. Eta tanto. Sakean falta eta tantoa oso gertu izaten dira. Eta oraingoan pilotak gainditu egin du lau kuadroko arrastoa. Motzantzera Lujanentzat eta Lujanek eramaterik ez. Beraz, ematen ez bazuen ere, berdinketa dugu lan erdiak baino lehen, 21. Eta Juan Rekalde sakearen jabi. Oraingoan bai, oraingoan falta. Hori eta pasaude. Oraingoan falta. Eta bere buruari galdezka nola egin daiteke hori. Nola egin daiteke hori. 22 eta 21. Boladatxoa mosteko. Javier Carazo ez dago era okerra gori baino. Hori da bai. Bai, ze kontu ditu binareño bai, korreti eso eta bire, korri zepe, Bai. Partidua bizkordoa, tanto idagokionez. Hartzen duzu Inigo Urkia, berante bilekoa. Palaz ere ez dira basko, zoritxarrez Arabako profesionalak. Baina badute, figura handi bat, dudarik gabe. Zesta puntan konparekin gertatzen den bezala, Palaz ere badute. Arro egoteko moduko pilotaria. 23 eta 21. Ez dakit pilota aldatu egin duten. Bai, aldatu da pilotia. Bai, honek zarata ezberdina du. Da, lehen esan duzune barrez, Ondo zoi zenien, peloti iztuzu aldatzen. Baina ben, torten dizien, daren betan dizien. Bai, hori gara. Esalik, hemen zeu zereinen bida, da berre, suerte pixka getxu dugu. Ondo, hiri ondo pilota gaiztoa eramanez. Atzera, hori gaiztoa da, eta oiu luzea egin dio Rekaldek Iriondori, honek adieraz ziezaion, pilotak botea kanpoan egin zezaken ala ez. Barruan izango zen. Bai, hori barru, da. Begira. Zabalera, baina barruan izango zen. Ia seguru. Lujanen zakea. 24 eta 21. Aire hartzeko esan dio Lujanek Urkiari, baina honek inola ere hartu ezin. Oraingoan pilota gaiztoa eta Urkiaren amorrua. Ezin sartu, pelotari bat ikusten txakon aurrera jutie. Bai. Zelako amorrua ez geratzen da horrez. Errepikapenean ikusten dugun Urkia hortxe, amorratuta. Ezin izan duelako aide hartu. Jakin baitzekien pilota gaiztoa izango zela bere atzelariarentzat. Dirua parean, gorri. Naiz da urdinek, bitanturen aldea baduten. Pentsakor, Iriondo.
Javi Iriondo berape kontu zuken bide hau Lujan emoko eskerti bat emoko pelotari bat asakiaz. Ze, oin lehenko tantuen bikusiu lar sartzen da barrura. Da atzindeko nalagune eskertizi da berabe, Ja. Osake, Usteko ere ondo dagoela, ez da? claro, horretipa. Zabala apurtxoa gitzu zein jun bida honegin bizokin. 22 eta 24. Rekaldek luzeegi. Eta ea bigarren aukerean zer egiten duen. Atera du. Urkiak eraman, pilota zabal-zabalean da. Iriondo gainera barrura ederki. Intentzioz jarretako pilota izan da hori ere, bera jo ez duenean gustora arabarra. Ni ustut apurtxoa barruz bota deuela, baina Bai. eran atorri da pelotia. Deiko bizkorri bili da, hankak xabal jarri eta pilotak jo ez ezan. Tortzi duzue. Guraizak edo hartaziak bezala xagarri da. Baina gaiztoa zen bai, pilotak barrurantz egin du eta gainean zuen. 25 eta 22. Eta urdinak partiduen erritmoa apurtzen ari dira. Garbi, Javier Carazo, horrelako trampak ere balio du. Eta 21 jarri denean partidua, tanto bat egin, albora joan, partidua pelota aldatu, palari ez dakit zinta aldatu, eta kontua da, azken minututan, Dau bino tanto gutxi jokatu direla eta gehiena beraien alde. Bai, dau bino gehiago ikusten hasi gara ia Lujanek eskola asko daki. Bai, ez da. Bai. Tranquilo ahí, venga. Zakea luze, Lujane, erantzuna, Iriondok. Txapara. Ondo baina. Askotan jotzen Ondo du, jo. askotan jotzen du Urkiak horrela, eskate, nola adiraziko nuke. Hala, era bat zuzen eduki gabe, efektu emateko moduan edo horrela. Eta oraingo nire alaxe jodu, begira, nola duen pala, Uste zuen? Bai, da bota itzoa, Betik bezala, spitik bezala. Kanpora. Kanpora. 24 eta 25, berriro ere. Berdinketaren atarian dira. Iriondo eta Rekalde. Eta Lujan, animoak eman ari da Urkiari. Rekalderen zakea. Nota barruan da. Zakel duzea eta politia. Rekaldek eraman. Hau ez du hobea. Hori da txarro izan. Ez bakarrik. Pilota baztertua zelako, baizik eta zabaletik korreka joan behar izan duelako ara. Horrek, alten dizio horrek, itzo batetik bestera jutia. Da gero izin gaz, zuberteu basan, aire arrepeti ez da, baina ez, honion, makurtu hor ikusiko. Hanketa, ikusiako pelotie. Gero gelditu egin behar du pilotariak, lekua hartu, eta hori dena batera ez da erraza. Rekalde. Urkiak aurrean, Iriondok eraman, hor da Lujan. Era bat baztertu zaio, era bat. Iriondo. Eta jarri. Urkiarekin zea, bada zerbait. Iriondo, eskerrez ere, zartada hundia ematen dio honi. Honek pilotari. Ondo, pelota txarra kendu dio. Bai. Rekalde, gora. Rekalde, gora. Oso tanto politia hau ere. 24 eta 27. Ez da erreza izango peloti botaten. Ez da erraza izango ez. Pilota goitik botatzea. Ez da ikusi ahal izan duzuen undagoen. Guk hemendik garbi xamar ikus dezakegu. Baina ez dakit gure kamarentzat eta
leku egokia den. Ikusteko hortxe duzue, ez daba erraza pilota hor sartzea, ez denez erraza, baina Hor geratu da. hortxe gelditu da eta alakoren batean, joko dute goiko koltsoia eta netorriko dira biak, Bai, behera. Gero, ointxe esango edarto. Gure eta bota dabe koltsoera, oin, Aber, joten da bien, da oin ez dabe joten. Baina iruditzen zait ba, gertu xamar jo eskero torreko dela behera. Beraz, beste pilota bat. Kantxan, Bai, Lujan gustura bidea, alas pelotiaz da horretik, Berak nahi dizin dugu peloti, hau berria da, berria omen da, esan beharko dugu. 24 eta 27 eta 24 zuzen esateko aurretik baitira Urkia eta Lujan. Kubarraren sakea. Luzegi. Erritmo pixkat hartu duenean partiduak gorriek aurrera egin dute. Eta hau izango da, askotan entzuten dugun erritmo, Karibe aldeko erritmo hori. Ba, Lazai eta gozo. txango da beta. Bai, ailegatuko gara 45 pintzatuta. Harri do. Barruan izan omen da, hori gainean, baita hori ere. Kantu bitxia. Ederki irionda, ederki. Pilotak adaundia eta amorrua Lujanek aukera izan duenean. Bera, eukin dago, aukera Bai, engizenan. Eta esku-eskuro motzo Javi Iriondori. Gorriek badute, beraien pilota. Eta hori jarriko du jokoan Juan Rekaldek. Aparraren sakea. Berto. Urkia txikitzeko modukoa ez du behar den bezala jo, baina baztertu du. Eta kanpora. Azkenean pilota erraza kanpora bidali du. Eta zela marrez, Du beti esaten dugu Jai Arkarazo kanpotik ikustez den gauza asko gertatzen dela kantxa barruan eta egia da horko efektu, horko bote okerra, baina hau kanpotik ikusten eta behintzat garbia da pilota hau. Hori baino hobeak asko ez ditu topatuko. Ez. Hemetik aurrera pelota dana horreta eukin dizela. Bai, horixe. Amaiatzera Rekaldek gora. Gozatuta, hundia eman da. Baina goiko koltsoira. 28 eta 26. Beira. Hori behi. Pala bihotzarekin jotako izan da. Palaren erdiarekin. Baina gora. Rekalde. Zartada latza hoengoen ere. Iriondo pilota txarra kendu dio azelariari. Orain berak agintzeko modukoa du. Ormabikoa. Edarra oinguen motatzo, bai. Orain goan bai azmatu du erabat. Arabarrak. Da, mene... Publiko erdien nik esango nuke urdinen alde duzela jenti, Bai, nolabait favorituak besteak direlako, ezta? Ba. Gero gainera, ez dakite, partiduak izan du puntu garrantzitsu bat, ezta? 21 na, 10 tanturen aldearekin atzetik joan eta gero, eta zaketik falta Rekaldek, eta urdine piztu egin dira, beraien erritmo hartuta, eta berriro 3 tanturen aldea da. Edarto. Esto da gamatu Rekaldek. Hau ez da hobea. Usteko, esaten zion, esan dio,
Rekaldek, baina nik uste Rekalderentzat oso pilota gaiztoa izango zen. Pelota txarra izan da Rekalden zagoentzako. Zerbait egin nahi zuen Iriondok. Baina ez du pilota frontizean jartzerik izan. Bai, Bere ahalegina. Iriondo erunte junda ez da. Bai, baina Suave, baina. 30 eta 26. Bai. Oingo tantu ja importante gehiago Bai, lau bostak. Dudarik ez. Hor eskatu bidea, hor onbezan Lujan Dena Azia. denik uste tantu hau Javi Arkarazo esanguratsua dela. Sakearekin ez asmatu ezkero, begira nun utzi dio sakea Lujanek, Bai. Horrek Iriondori. Igual da bostien errestuen, ero 6 erdizen, Alde darra dago. Da 12 erdizen horrein dizela errestue. Sake aurre xamarrean utzi ezkero eta erdialdean horrelako pilotariek ez dute utxik egiten. Eta saketik etor daiteke Iriondo eta Rekalderen susperraldia. Txapelketa guztian zehar oso ondo aritu da sakean Rekalde. Eta gaur ere txukun ari da. Guztiko dugu. Hemendik aurrera ze gertatzen den. Bigarren erena ere bete du partiduak. Eta beraz Erra hori. kanturik garrantzitsuenak hemendik aurrerakoak. 28 eta 30. Ez teu peloti horrega urten, atzen arte, Sei tantu sakez. Eskarek horreman hortxe junda. Rekaldek. Ikusi hori koldo zelan doien, Bai, horma ikutu eta gero berriz ere barrura. Oita zortzi eta 30. Rekalde. Iriondok eraman, baztertu egingo da hori ere. Asko baztertuko gainera. Atera eskerro hormatik. Lujanek. Hori txarra da. Bai, gorrika atzera egin behar esaten denean. Lujan. Hau ez da asko zobea. Lujanek ikus ezagon. Iriondok, tanto. Hori ez dago eramaterik. Saiatu da Lujan. Baina hori ez dago eramaterik. Parean jodu pilota Iriondok. Hartarra putzo horre, Ez dago leku hobeak hori begira. Azpian, oso urruti urkiarentzat eta oso gaiztoa Lujanentzat. 29 eta 30. Hemen gara berriro ere. Lehen 3 aldiz bezala orain ere. Zinda ez den, erraz hemen, zein egira zibideuen, Ez horixe. Pasa. Luze egi. Alde horretatik, Javi Arkarazo, partidu hasieran bezala gaude. Partidu gogorra espero genuen eta orekatua, lehen ere esan dizuegu, Sailkapen Ligaxkako ez hobeto zan da lehen faseko bi norgehiagoka haietan, bietan Rekalde eta Iriondo eta Rekalde irabazle 45 eta 43 bietan. Eta finalean Hemen ikusten dune hori da. 30. Ikusten dune da, apurtza, emozioe tantu egite ez da, baina hostien ez du ikusi holan tantu asko esangurote burrukatute eta ez errez. Bai, tanto politik izan da, baina segida hori falta partiduari. Bai, hori falteziako, ritmo apurtxoa falteziako. Ama ostera partidu berria. 30. Eraman Rekaldek Lujan Ezkerra hona ikututa Iriondok ere eraman
Segundo, Iriondo, alaxe adierazi dio. Kanpora. Alaxe adierazi dio Rekaldek. Eta pilotaldeku osoan entzun ahal izan da Rekalderen oiua hartzeko pilota Iriondori. Eta 31 eta 30. Eta lehen da biziko tantoan bat eta huts aurretik jarri dira Iriondo eta Rekalde. Gainontzen, estreineko aldez aurretik, orentxe. Eta honek zoz esango duko du igual, Nik uste dut, baietz? Justo bai ez nahi, pero bai. Rekaldek, lotak da hundia. Lujane goiti bera. Ederki, Iriondo, hori da pilota jarri hori. Ilalabizi orain bi atzelariak. Així tanto da, pelota sigitzen joda bina, Lujanek eraman, Iriondo jarri, kendu, Urkiari, Rekalde. Ederra pilotak da hori ere. Iriondok errebotera botatzeko modukoa du. Ederra tanto. Ederra tanto. Pelota sodarra, eskerreko orman ibinite eta Bai. ondo amaitute onda autantu hau. Ondo amaituta eta ondo jokatuta. Ondo jogatuta gu bai. Nik izango nuke, tanto ilusi nausi izen da, pelota so gehien Bai, jodabina. daiteke. Eta pelota sodarra barrez ikusi behin duz, Tanto barrinien. Eta orain badakigu zertan dagoen partidua. Iriondok eta Rekaldek behin atzetik aurrera harrapatu eta gero eta pasa eta gero aide egin nahi dute 45. tantu horren bila. Eta aldiz Urkia eta Lujan oraintxe gorriak ikusten. Lujan. Ez. Orain nire iruditzen zait Rekalderen azela. Bai, da eukin da, ze Javi Iriondo bera atzerantza junda da, atzerantza peloti ezin da joe palia, sorotara. Aztetik aurrera doi napai, onda moruen Rekalde. Da garbi eukin da barrez, Bai, hori atzela Garbi pelota da. Dudarik gabe. Olako tantuetan jakin bida, itxi, no setxi bidan da danez, Honen tantuen aldez, etorre litxik ezoin, urrien alde barrido beste pare bat irutantu igual. Eta partidu aldatu iten da dana. Bai, batera, zein bestera esangurot, Eta badakizue, pentsatuko duzu ezartan ari den Lujan. Edozein aitzakiaren bila, berriro ere gorrien arratsa hori mozteko. Eta Iriondoren datuak 8 egin ditu eta 8 galdu. Lujan da sakearen jabe. Urkiak 10 egin ditu eta 8 galdu. Markagailuan 31 eta 32, 45 finala. Lujanen sakea. Iriondoren erantzuna. Pilota hau desente hotzago dago behintzat. Ez dakit motelagoa den ala ez, baina baliteke motelagoa izatea ere. Baina batipat dago desente hotzago. Hogeita amairu eta hogeita amaika, dirua doblean gorri. Atera du Rekaldek. Txapara. Txapi izin da hori. Horrek bai ez daukala zalantzarik. Txapa hotza entzuteaz gain. Pilotak gora egin du. Eta partidu gaiztua jarri zaie orain. Arabarrari eta Kubarrari. Nik gustu baiez. Da hemetik aurrera nik gustu gehiago barrez, ze ia zelan dan, ikusit jakiez ja eurei besartute partiduen gehiago ja. Edarto. Iriondo. Ederra pelotakada baina gora. Gora, gunda. Pilotakada gora joan zaio. Gozo jotakoa, azpian jotakoa. Berari hainbeste gustatzen zaion postura horretan. Begira. Baina hankak ez zituen erabat zoruaren gainean, kantxa gainean tinkaturik
Eta agian horregetik joan zaio ezker hormatik gora. Hori ere gozo jotako izan daba. Urkiak, pilotak da, kanpora. 35 eta 32. Zema pelota bota koldoa Urkia portaizi zabalera, Bai, gero Nik ez daite, muñekia zabaldu ditutzolarrei, ero... Gero abiadura hundidan datorrenean, zaila da. Bai, efetu eberak hartzen du gero horrek. Zaila da ustea pilotakadari eta Patipar Rekalde jotzen duenean pilota abiadura hundian. Hogeita 36 eta 32. Ba, ja, oin lautantutxo eurek hasi diez hartzen ja. Horrek, geuz asko esan gure dau. Maldizio batean da egin Rekalde. Bai, Zanez nik uste dut. Apurtu inda peloti eta... Bai, pilota apurtu egin da eta hori gertatzen da. Boladatxoa hartua zuten. Guztoko pilotarekin ari ziren. Bai, da pelotia bizitute eta berak ondo dominetan duen peloti izin da. Bai sakerako eta bai pelotu inibitzeko, Eta ez litzateke harrigarri izango orain Iriondok eta Rekaldek ateratzea lehen Urkiak eta Lujanek atera duten aura. Nola bai, pixkat beroago egongo delako. Eta era bolan inda, barrez, ze ikusten da, lauro bost pelota soia deko jota deko zena, eta duen pelotiek. Irureunde, iru pilotaka da, jo dituzte orain arte. Gehien, atzelariek, 85 Rekaldek, 84 Lujanek. Rekalderen sakea. Hori xebagarri behar zen, Rekaldek. Lehen pilota apurtu, orain saketik falta, eta hori ere garaitxarrean egindako izan daba. Oso garaitxarrean egindakoa. Oinan horreki ez, idutantutxo bentaja, baina ikusiko. A ber, urdinek eure beste, itxitxeko moruen, Gogu ez bada zor. Edarra sakia hori. Luzea. Urkia. Kanpora. 34 eta 36. Erne, oraindik dena erabakitzeko dago eta. Ezker Ormazko ikutu du eta erabat joan da sarera Rekalderen pilotaka da. Lujanen sakea. Rekalde gainean, Urkiak eraman, ederra pilota Iriendo bintzat. Estuera bat gozatu. Aurrelaren arteko borroka. Horda, bai. Gora. Hori peloti. Zeruetara Urkiaren azken pilotakada hori. Pilotakada baino gehiago ikutu bakarrik egin du pala ertzarekin. Eta goiko sarera joan zaio. Eta eskatutu egin dugu horre, Lujanek, Egokiagoa ematen zuen atzelariarentzat, baina hori ere gertatzen da Javier Carazo aurrelariak elkarren artean nahazten direnean esan nahi dute. Hori burruko jazten dani. Bai. Zaila dela atzelariari ustea. Itxuraz. 37 eta 34. Naparraren sakea. Pelota ere bizitu da. Eta behin, nik uste Iriondok zalantza izan duela. Usarra hotxo matin du, ez da? Bai, hola, hartu ez hartu edo... Ez dakit? Ez ustean harrapatu duen pilotakada honek edo? Ez da zuen, hor... Nik? Azeran
utzi behar balu bezala, gero hartu. Eta orain ere gora, eta utxoiek partidua zeran txarrak dira. Ona, gasko ez da mieroin, oizaz honetan, hain pelota errezak azten basa galtzen, olako erregalu egiten, ventaja handizu moti da. Agian oraindik aurreko tantoan zuen burua, Iriondok. Ez da bezala erraz. Pentsatzen zergaitik egin duen hori. Hain erraza nolatan galdu duen. Luzegi. Bigarren pasa, partidan Lujanek. Eta morra du da, Iriondo. Rekalde. Aspira. Ondia, baina aspira. Eta 37. Ai. Hemen. Koldo. Horretik uste dut. Guk esan duen bakotxin ontxeia honek esalik ebadu izela, buelti hortxe torten da. Bueno. Partidoak hartara emozioa bintzat badu. Bai, hori gauza politia da. Ematen zuen. Iriondok eta Rekalde gaurrera egingo zutela nabarmen xamar. 36 eta 32 aurretik izan dira. 8 eta 18 atzetik izan eta gero. Baina, azken txampak erabakiko du. Harrek esabena, peloti biribila dela, zelako errosoie. Bai. Eta bestearena ere egia da, Nola asmatuko dugu bagu kiniela. Pilota partidutan biren artean ez dugu asmatzen. Hori gogorra da. Amabos nola asmatuko ditugu. Hori gogorra da. Da egizan du barrez. Mala uselan jokuz bi ezin doa sartuta. Bai, eta eskerrak pelota horrela den. 18 eta 8 aurreratu direnean, ematen zuen erraz nagusituko zirela Urdinak. Gero abantaila izan dutenean Gorriek ematen zuen haiek egin behar zutela aurrera arazo hundirik gabe, baina hemen gara 18 eta 37 eta oraintxe indarrak gorde dituenak aurrera pausa hundia egingo du txapelak etxera eramateko. Atera du Rekaldek, ez gainean da. Guztu baina gainean. Lujan, Loreño. Mandio. Ehartuta. Gora. 38. Azken unean utzi dio Iriondok Rekalderi eta handik etorre da Gorrien okerra. Gero hortik nola eutxi ba. Claro, pero hori peloti oin ikusi da, garbi ikusi da, efektua zelan. Bueltaka da, ez da erraza izen. Hori peloti geratzen. Hanke Rekalde bera pinderra asko deko eskerrikin, baina ondo jobi da hori peloti eduteko. 38. Berdinketa barri da hor da. Luzan ezakea. Iriondok. Huts. Eta damu izango du Izurtzakoak baldin eta 45 iristen ez badira. Horrelako hutsak horrelako final batetan oso dutzen dizekin doz. Hemen lanean gogotik ari direnak artekariak dira. Eskatu Rekaldek, eraman, hau ere gaiztoa da goiti datorrelako, frontizean jarri, Urkia erasoan, berari gustatzen zaion jokoa eginez, eta txapapera Juan Rekaldek, 40 eta 38. Eta hoxe duzue. Hor da, honek ustote. Azken tantoa, errepikaturik. Beste partidu bezalako antzeako partidu eta hortxelarri bilibidabe. Bibikotek izan dituzte aukera garbiak finala irabazteko. Eta orain beste pare bat antu lortzen badituzte Urdinek. Berriro larri izango direna Gorriak. Iriondok oso ondo erantzun dio Lujanen zakeari, gainean da hori. Hau gaiztoa da Lujanentzat.
errebezez eramaten saiatu da, baina pilota ez da frontiza heldu. Ez da pelota gatsa, ezin da berentzako. Zeia, Eta orentxe entzuten ari gara Gorri, orentxe Urdin. bai, danera da bizamen, hemen... Izan ere partidua berdinduta dago. 39 eta 40, baina Sakea Rekaldek du. Lehen ere izan dituzte bolada oso politak Sakeari esker Gorriek eta larri dauden gauzak. Oine metik aurrera ja. Gero atzen izango da, no gira hasi dute batana galdu. Izango da, Bai. Tamalaure, berrota amalaure aieta madiez. Da hoxe esperantzi honek, hoxe ikusten da partiduen, berro de tiro, nik ustu tengo duzela gitxin ikin duzuna be. Berriro ere zaskitxoan da Juan Rekalde. Partidu amaitzeko, finala amaitzeko pelota bila. Ez da gauza hona eseten, azteneko tantuetan peloti topetan hortara, Baina, beraiena ikusi duzun bezala apurtu eginda, Urdinena goiko koltsoian gelditu da, han segitzen du. Hau ere finala ikusten itxuraz. Eta markagailoa nondik nora joan den. 19 eta 9, 18 ere izan dira. Urdinak aurretik eta 21 na. Hor bolada ikaragarria izan dute Iriondok eta Rekaldek. Gero 30 ere bai, 37 ere bai. Eta laizte jakingo dugu, 40 ere. Berdin izaten den partidua. Atera du Rekaldek. Bote nahiko kaskarra egin dio pilotak, baina ondo jarri du frontizean. Iriondo, keltzerik ez. Ez, bigarren botia. Bigarren botea ikutua du pelota horrek. Bigarren botia. Ez da berdinketarik. 41 eta 29. Luzatu da ba. Iriondo, baina pilotak bigarren botea egina zuen. Bizkaitarrak ikutu duen erako. Lujanen Sakea. Eskerror maikutu, Iriondok eraman, pilota bazterraren ondoan, Lujanek eraman hori ere, gaiztoa da. Ondo, delante bilako aurrelaria. Eta zeru eta azkenean urkia, 40 eta 41. Eta Juan Rekalde garbi asko esan dio Iriondori, venga Javi, pilota berarekin segitu behar dugu. Eta gogotxu jogatu, baliente esan dio. Bai, ze hortxe da, ez da difentziak. Tantutxua da, eta metik aurrera eroseinek irazteko modoko partidu dago. Da, ja, eurek azitiz ja pelota useuaz, Kanda pelota barrez jo bada itxi. Oye, tanto igual. Ez, eraman urkiak. Edarto. Gainean da, Iriondo. Gaiztoa da Lujan. Ba, pelota txarra epinitzo Javi Iriondoko gaur Lujani. Eta iruditzen zait ba Gorrientzat partidu orain ondo jarri dela. Eta arrazoi hauxe da. Atzetik aurrera etortzeaz gain, berriro ere. Pilota hau desente bizitu da, eta Sakearekin eta pilota biziarekin Gorriek min ikaragarria egin diezaiekete Urdinei. Goziko dugu ze gertatzen den, azken txampa honetan, baina uste dut Gorriek beraien arma topatu dutela. Oina berre, Sakia soina sartu bideu, Rekaldeke, oina arte ondo eta deu, kendu alba da bintzete urkiari. Horre... Lujanek eraman... Jetxi, Iriondok... Abetxu. Horrein bi aurrelariak nor baino nor, gaiztoa Rekalderentzat, Rekaldek, txapara. Rekaldek txapara, bi aurrelariak ibili dira, txikitxaka. Dana pekoldo, sortzi jarritik aurrera ibili. Bai.
Eta orain Ez da pelota txarra esen eruteko hori, ez da... Ez, baino hori baino gaiztoagoak eraman ditu Rekaldek, bai errazagoa galdu ere. Ba, bera bebarrekin da baina erreza, zelan utzu indot. Berrogeita bi eta berrogeita bat. Laizter jakingo dugu zein bikotek lortu duen Bibinako pala txapelketaren garaipena. Este, honek gorrizen ritmo apurtu ikingo dabe, ero euren apurtuko dabe, baina, baina... Eure petantu errezeik ema dabe, hortxe segidu bidabe. Ez, hainbeste denpora galdu. Lujan ezakea. Zera du. Bazterretik bazterrera. Neiku indau goi peloti eta ati eskarrek ormatik. Rekalde. Eskatu Lujanek ere gainean. Iriondok astindu. Lujanek eraman. Hortxe daukaba Iriondok. Tanto egiteko modukoa. Neiku indau. Eta... Hori barru, como zan iguel, Barruan izango zen bai. Ondo Iriondo. Hori eskatu Rekaldek. Rekaldek barrura. Lujanek gainean eta tanto. Gainean eta tanto. Eta Iriondoren amorrua pilota paretaren aurka bota du. Portero bitxi olako estira egingo abien, Zabe nengo, Behitu noraino kundan. Zerako edartu urtetzen Lujani. Segurtu nitzo, ara ez da botaten hortara. Ez. Baina... Behitu noraino kundan, Luzatu daba. Iriondo, baina eramaterik ez. Ikusi zazue, errepikaturik, merezi duta. Gira. Ezin dau, luzetu da, baina ezin dau. Amorru hartu duen eta pala Frontizaren aurka bidali du. 43 eta 41. Hortxe da, ja bitanture eta bestiek laure. Da ber. Egitakoak 11, galdutakoak 10, Iriondok. Lujanen zakea. Zakea luze. Iriondok eraman. Hor da, Izurtzakoa. Urkia. Iriondok, txapapera, 44 eta 41. Javi. Ez da gota zazbatzen, Ez da erresa, Zimatzen hori ez da erresa. Baziru dien, gorriek aurrera egingo zutela. Momentu baten gustoko pelota zutela. Indartxu. Animoso. Baina ies egitako ura. Eta orain lortutako hau. Eta 44 eta 41. Eta gorriek lautantu segidan egin behar txapelak lortzeko. Partido honetako bere azken zakea egiteko prest da Vladimir Lujan La Habanako atzelaria. Hor da, azken tantoren bila. Era du, pilota barruan da. Sake derra da. Eta amaitu da, pilota baztertu egitzaio, era bat baztertu Rekalderi, eta Lujanek lortu du bere lehen txapela handia. Urkiak hau 3. du. Gora bera ikaragarriak izan dituen finala izan da. Javi, nik uste emozio gehiago izan dela kalitatea baino. Bai, da ikusi gana da
Urdinek partidu guztia esango haunke bastante desente txoko batu dabe. Gorrez eukin dabe hor gora bera hundiz jogue geure. Sartu diez partiduen barrio urten egin dabe, gero barrio sartu diez datzeneko txampan horrez hazikin, ja partidu eurek erungo dabila, da barrio urdine segidu dabe hortxe, da partidu euren dabe. Zan daiteke irregularrago izan direla gorriak. Bai. Bastante irregularra izan diez, barrez. Da aztenengo serien, nik esango nuke Javi Iriondo, hor eukin deuz eukera batzuk onak eta galdu deuz, honako behin eta amabost berroi tanto galego euskero lagutzeke ja ekin bozuz erregalo asko moten da. Erki ba, Javier Kerazo, eskerrik asko gaur ere gurekin izategatik. Eskerrik asko zeu bai. Eta eskerrik asko ikusle guzti hori, hortxe duzue, azken emaitza Urkiak eta Lujanek 45, Iriondok eta Rekaldek 41. Eta beraz, binaka, Euskadiko pala txapelketako irabazle, Arabarra eta Kubarra. Behon daiela, zorionak irabazlei, eta esan bezala eskerrik asko zuei, eskaini diguzuen arretagatik. Gusto baduzue, urrengo batera arte.